Kermanen maleta. Baina, Kerman, zertan ibili zara? Berandu zatoz? Barkatu. Ordu erdi, egon ondo nahi zain. Okertuta zaude, 20 minutu baino ez dira izan. Jesus, hitz egiteko modua besterik ez da. Maleta honek du errua, hau pixua. Oker eginda nabil. Sekulako bizkarreko mina izango dut bihar. Behar ez dituzun gauza pila sartuko zenituen, beti bezala. Okertuta zaude, Beharrezkoak baino ez ditut sartu. Bizkarreko minaren kontrako pilulak adibidez. Zeinen zelebrea zaren. Tira. Hegazkin txartelak ekarri balin badituzu, horrekin nahikoa. Txartelak! Ahaztu egin dituzu? Ez, oker zabiltza, ezakit ahaztu ditudan, ala ez! Kontuz, oker zabiltza eta okertuta zaude esapideekin ez baitute esan nahi bera. Okertuta zaude edota oker eginda zaude esaten dugunean, tente ez gaudela esan nahi dugu. Oker zabiltza esatean berriz, arrazoirik eza adierazi nahi dugu. Ondo begiratu, Kerman. Txartelak hor nonbait behar dute. Bai, zuk uste? Bai, bestela zukutu egingo zaitut. Bueno, lasai. Primeran pasatuko gara oporretan, ikusiko duzu. Bai, hegazkina galtzen ez badugu behintzat. Aizu, azola ez badizu, nahiago nuke nire gauzak ukituko ez bazenitu. Niri hori asko molestatzen zait. Kerman, gogorarazi behar dizut nork ahaztu dituen hegazkin txartelak? Bueno, lasai. Gero, primeran pasatuko gara, une haueko goratzen. Haze barra algarrak egingo ditugu. Niri ez grazia handirik egiten oporri gabe geratzeak. Benetan ari naiz. Azola dizu nire barruko arropa behintzat ez ukitzea, izugarri molestatzen zait. Horretan pentsatzen ari nintzen. Zure gantzontzioak guzaitu behar dituala. Nolatan bururatu ote zitzaidan niri zurekin eta Mikel Pablorekin oporretan joatea. Ai, Mikel Pablo? Berari eman izkion txartelak astutan nengoen. Pasatu eta molestatu aditzek norkerako subjektua eskatzen dute. Oporretan oso ondo pasatuko dugu, eta horrek molestatu egiten dit. Oso ondo pasatuko gara, eta izugarri molestatzen zait esaldiak hortaz, ez dira egokiak. Txartelak Mikel Pablo dituela? Astoa saldu eta mandoa erosi. Ura ere gehienetan berandu ibiltzen da. Oker zaude, beti heltzen da berandu. Tira, jaso trasto hauek guztiak azkar eta guazen taxi bat hartzen. Aizu, maleta honekin erabat okertuta nabil. Baina aurretik joan nahi baduzu, segi lasai, ez dit molestatzen. Tira, lagunduko dizut, Horrela ibili beharra ere. Eta ordu bete baino ez da falta hegazkin ateratzeko. Ai, okerrez banago, 50 minutu baino ez dira falta. Kerman, zaude itxilik, mesedez. Eta non arraio dago Mikel Pablo? Ui, begira, hor dago Mikel Pablo. Mikel Pablo, okerrez banago gara izetzen zaren lehen aldia da. Begira, horretan arrazoia daukazu. Mikel Pablo, txartelak hor aldauzkazu. Bai, primeran pasatuko dugu. Guazen! Oker zabiltza eta okertuta zaude esapideek ez dutela esan nahi bera ikusi dugu. Oker zaude edo oker zabiltza esatean arrazoi eza adirazi nahi dugu. Eta okertuta zaude edo oker eginda zabiltza esaten badugu, tente ez esan nahi dugu. Bestalde gogoan izan, pasatu eta molestatu aditzek nork erako subjektua eskatzen dutela. Adibidez, oporretan oso ondo pasatuko dugu edo horrek molestatu egiten dit. Eta zuek, betikoa, honekin edo arekin, baina egin.